Nireko galdera bat, parkatu. Biok, bakarkako joku egingo dugu biok edo, ezin, oza, oin bera bakarrik dau, ni bakarrik nau, zara, ez? Zakit, oain arte ez dezute zer galdetu? Inot, argi eta garbi, ez? Bikotea izango gara, izan algara. Argi eta garbi ez zuk nahizu bikotea izan? Ni bai. Bueno, berak ez dakit, klaro. Zabizuk? Jokua prestatzea jute esan bitartian, zu ere bai pentsatu inberko zue, klaro. Bikote izan nahi zuen, zuentzako nadan, bestien pare dut. Bale, bai, zebe. Eta pinda duda bapur bet, bai. Juntaitezkete prestatzea orduan, bai? Venga, Iargi. Pentsatzen, ja naban asuntua alde batera itxikot, ontxe jokuen dau hemengo bizirautea. Eta ez dakit Iargikin jarraitu edo ez dakit proba honetan buseatzen zelan ibiliko dan. Ez dakit ni ondo ikusten az bakarrik egiteko, baina kantzo bengonaz bakarrik egiten badot. Ez dakit Iargik, eskori. Ez dakit Iargi amnea zelan ibiliko dan. Nik ikusten du perfectamente bajo lagoa, oza, urrazpian, eta egiten du buze hau superrondo. Ze, inoz ez dut jakin nigerien eta ikasi dut buzeoan. Eta alde batetik be posten az naba joen izena, ze justo amnea ez da bere fuertia. Orduan alde horretatik apurtxo bat ligeru hau nau. Duda dekot, Iargik hori, lehen ezautena zelan hildo dauen. Igual berarantzat da kaltegarrian nigaz egotea. Zen ninaz apurtxu bet torpea, apurtxu bet geldoa, ez? Dinot, ez dakit. Ez dakit gerien, nigaz, oza, ni izango naz lastrea berarantzat. Igual froga honetan bakarra bazara eta uretan ondo moldatzen bazara, ba, hobeto. Ze egiten duzu bidaiak, pinpan, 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 kantzatuko zara. Baina, agian zure bikoteri ezaio ondo ematen. Ni froga hau bakarrik egun nuke. Banaka balimazea prueba hau, uindik eta gogorra, orduan, junetorri zu bakarrik, nik ez dakit, alko nuke. Naiz eta igeri jakin da, apnea egiten jakin. Gogorra, oso gogorra. Orduan, nik uste hau binaka egitie hobeto. Nik uste proba hontanako, askoto bedala, nahiz eta gaizki eramango bazina. Adibidez, nik nire kasuan igualez. Proba honetan, adibidez, igual nik bakarrik. Azkenean bakarri badaude, hobeto bikoteka eta... Bai, ezaz nekatu hartziren doble. Errane dut. No, ni nago dizioan. Nintzako hori, esan bai edo. Naufragoak, etorri! Bueno, Iargi, Xabi, ze pentsatu zuen? Bai, batera egotea. Batera egoteate? Ba, bueno, jarri elkarrekin. Zagonaz. Iargi urrazpia zelan moldatuko dan, baina, bueno, jolastera torri gadanok kondizio berdinetan gauzoin, eta parekatuta gongo da gauzia, así que ni horrekin geratzen. Orduan gogoratu, bikote hau izango dela abentura guztian eukiko izutena, bale?